bueno, berak atxurisa, badakigu oso ona dela, osasun garrisa dela, baina beltzak dauzkana da, ba, balio propiedade guzti horiek bikoiztu, irukoiztu edo laukoiztu itxen dauzela, ez? Ba, energizantia da, aminoazioa dauzka, antioxidantia dauzka, eta oso gozu da, eta bat ez behar saboriak guzti salatzen dago. Ez dago atxik emoten, hori pikantia bez da, ez dugu errepikatzen, horren guretzako da guzuena, eta hori dazatu behar da, dazatu behar da. Ni beti danik gozaldu dut berakatza txuriarekin tostada bat, egurtzi, gero olio pizka batekin, da jan, eta hori ez da. Eta, bueno, ja ukitzen dituen problema arazoak nire semearekin, eramaterakoan eskolara, eta hori. Eta kasualitatez, ba, ikusi nuen berakatza beltzaren kontu bat. Eta, bueno, konturatu nintzen, ba, zala prozeso erresa, maitza zala kristona, berakatza txuria baino beago, ba, sortu genuen enpresa, 2017an, orain izan da, 2019an, ba, lehenengo usta, eta, bueno, ba, horretan gaude, haber ze eragina daukagun horrekin.